Bueno, zelako kapitulua gaurkoa, Ibai? Zenbat gauza gertatu diren, zenbat gauza, misterioak, haurdunaldiak, denak elekzioak... Dana. Zer da zuri gehien gustatu zaizuna, Robi? Niri gehien gustatu zaidana izan da batez ere pizkat egoista izango naiz. Bere sekuentzia, olatzek aurdun dagoela esango didana, hilekoa zaionan jausten. Jaisten ez zaiona ni naiz. Eta sapro jausten naizela lurrera. Momentu hori da ikonikoa. Bueno, oso divertigarria, nik uste denoke hor parez lertu dugula. Eta, badakizu, hori grabatzeko, ez dakit egon zinen zu hori ikusten. Nik ez. Jarri zidaten zoruan koltsoneta handi bat. Jaustekotan, ez badago... Claro, hombre. Burua zapurtzeko. Eta batetan errepikatu genuen, eta gero bukaeran eskertu nuen, koltsoneta bat egote. Bestela... Bai. Besoko mina edo aurpegiko mina edo dena delakoa. Dena. Eta zuri zein izan da gehien gustatu zaizuna da? Nire asko gustatu zitzaidan grabatzea elekzioak, ez? Denak botoa sartzen dute momentu hori. Eta, anekdota ez dela horra, ipatu behar ikusten dela, kapituluan bertan, botoa sartzen duen esku bat, eta hori gure zuzendaria dela. Hor kameo txiki bat egin zuen, Javik. Bai? Bai. Ja? Bai, Ta? zorionak. Zorionak aita izango zara, ala zorionak ez zara izango. Enago aurdun. Bai! Kuriosa, nik gidoi irakurri nuenean, hasieran, eta aurdun zegoela pentsatu, irakurri nuenean eta aurdun zegoela pentsatuta, nik ez pentsatu nuen. Edo ametradizto bat izango da, gero, edo... gurasoak bagara, gurasoak izango, eta nik umearen izenan pentsatu egin dute, eta baina azkenean ez da suertatu, ez gara gurasok. Baina, nik uste dut bai Gorkak edo zeinek kristoneko lasaitasun hartuko lukeela, urte horiekin hain gazteak izan da, aita izatea edo ama izatea, nahiko... konfliktiboa da. Oso, nola mantendu. Mantendu, nola esan etxean, gauza guzti horiek nola azaldu, ez? Eta, nik uste dut Gorkaren hasiera hau, nik uste dut Gorkak beti izan duela alako gauza polit bat, ez? Dela hasiera bat eta gero bukaera bat, oso ondo definituta dagoena. Adibidez, aurreko denboraldietan musuaren, bidai hori, gero urrengo denboraldian izan zen maitasuna, baina beste pertsona batekin oheratzea eta guzti hau. Eta denboraldi honetan, baita ere hasi dela bidai horretan, maitasunarekin, maitasunak nola beregan duen indarra, beti ere bere formaltasun hori galdu gabe, bere kutsu polit hori galdu gabe. Eta, nik uste datorrena, baliteke Gorka pixkat aldatzea. Nik uste ez erraboratu gabe, Gorkak hor bizi izan dituela etapa asko, ez? Maitasun etapa asko. Hasieran igual umeagoa zan, eta orain ja... Edutzen doa, eta, ez dugu ezer kontatuko. Ez dugu ezer kontatuko. Eta Amets? Amets eta Jon eta Amets? Ez, Ametxek orain daukana dauka, nik uste dara sentimentu asko, ez, Jonengan, gorrotu du, zuk hor ikusten duzu, argi eta garbi. Gorrotu du, erdian, beti erdian. Eta, orduan nik uste Ametxek orain nahi duena bereziki da bere aitak kartzelatik ateratzea. O bere aitak gutxinez bere postua mantentzea, pixkat ere presioa egiten diolako. Eta, hor bere aitak deitzen dio, eta esaten dio, bai edo bai, Ramonek irabazi behar duela, Ramon da hor dagoen tipo xile horregat, eta berak erabiltzen ditula elekzioak, bai edo bai, horretarako 20.000 euro jarriko dituela, orduan Ametxek esateko, nundikan ateratzen ditueneko 20.000 euro. Neri 20.000 euro eta kubara, no? Eta ez zuen berriz ikusten. Baina, orduan elekzioa gertatzen dira, bera hor dago sartuta, berak, nik uste beti Ametxek egin nahi izan duguna da, bere aita, bere aitaren izena mantendu horrez, kartzelan dago, baina nire aita da, eta bere izena mantenduko, presidentzia mantentzen.
Eta aldi berean, pixat beldurra dio, ez? Beti egin nahi izan du hor, bere aita harro sentitzea berataz. Gero, niokat galdera bat zuretzako. Bai. Nola da, Ibaientzat ez, ametzentzat, bere aita gartzelara ematea? Hasieran shock bat, ez du espero, ezin du sinistu bere aitako lako gauza bat egitea. Eta gero nik uste orain amets, gutxienez orain ikusi egun arte, negazio fase hortan dagoela, ez? Ez du asumitu nahi bere aitak egin zuena gaizki zegoela, esaten du, bai, zuri lehenengo kapitolan esaten dizuna, bai, gaizki egin du, baina denak ondo daude eta nire aita da kartzetan dagoena, eta fastidiatu den, azkenean fastidiatuta dagoen bakarra, nire aita da. Arrazoiak baditu kartzelan egotek, bai. Bai, nire ikuspegitik, bai, baina egia da, ametsek hor, nik uste zeo zer daukala, ez, hor aferratzeko eta esateko ez nire aita ona da, horregatik baita borrokatuko bera presidentzia mantetzeko eta dena, eta gero baita beldur pixkat badauka. Beldur pixkat badio, ez, ostras, gartzean dago, baina eski oraindik bere bizitza kontrolatzen du. Zer egin, zer ez egin esaten dio, orduan deitzen dionean, ez, esateko, bida, peiok irabazi du, hori horra maiera dago, ez, eta eskatzen dio favore bat. Orduan hori ikusi behar dugu, favore hori ametsek egingo duen, ez duen egingo, zer izango dan, zer dago hor, zer nahi du. Oso importantea da. Bai, noski, nahi duzuna. Klubeko nire bulegoan sartu behar duzu. Eta gauza bat hartu. Gutxi komentatu dugu, baina Galderren presentzia... Galder. Galderren presentzia. Bai, presentzia handia, protagonista bezala sartu da. Oso interesgarria da nola lotu duten Galderren pertsonaia, duela bi denboraldi haren ekildiatzen delako, eta bat batean herria etortzen da, eta nola bat batean gauza gaizki bat zeuden, ja orain okerrago daude Galderren presentziarekin, eta orain gainera betiko taldea bitan banatu du. Alde batean, Areneren taldea, beste aldetikan Alaitzen taldea, beste aldetikan Jon eta Gorka, eta bestetikan Suearekin. Orduan, badago momentu bat dela... Berak hausten diu dena, konflikto bat bestean atzetikan. Eta, azken finean, oso ondo, ideia oso ona da, gizartean badaudela horrelako pertsonai batzuk, gaiztoa. Bai, gaiztoak dienak, paternalista hutzak dienak, eta daukan jarrerak, alde batetik, kontzientziatzen zaitu horrelakoak topatuko dituzula bizitzan zehar, eta bi, ideia hori edo filosofia hori daukaten mutilei eta neskei aurrekin behar zaiela inolako beldurrik gabe. Nire ustez. Bai, guztiz, nik uste ados nago zurekin. Azkenan Galder pertsonai orain gutxienez ikusi egun arte, gero ez dakigu ona bihurtukoen edo ez, baina pertsonai maltzurua da, beti bere helburuekin ateratzeko... Edozer egiteko gai da. Bai, edozer egiteko, edozer pentsatzeko, edozer aukera ikustego baita hor, nola batean Lili, bera eta maite mintzen den. Bai. Eta hor batekin, azkenean denak helburu batean bukatzen du. Mitiko txiko, mitiko mutila gustatzen zaiola jendeari gustatzea. Bai. Txuleria horrekin, berak badaki jendea beratzetik handagoela. Guapeton, klaseko popularra. Eta nik uste hor, igual ez da nabaria, baina nik uste hor badagoela talka bat, ez? Bi txulito edo ez artean, Jonen saritzen pertsonaia Jon, eta Ikerren pertsonaia Galder, biek hor, ez? Azkenan Jon da bere kapitainak, Jon da aldageletan agintzen duena, eta errepente Galder sartzen da, eta hor Jonekik ere arriskoan ikusten du bere estoa. Bai, azken, igual da ego gerra bat. Pixkat bai. Badira, bi mutil fuertote biak Areneren atzetik dago. Errealitatea da, Jon Arenen atzetik dagoela. Nik uste, bai, nik hori ikuste dut baita ere. Alaitzekin eukikuena gaur baita, hor ikusten da argi eta garbi. Alaitz, nik ez dut ezer egin. Hori da arazoa. Sekula ez duzu ezer egiten nigatik. Zuk zer uste duzu esaten duela jendeak, hauteskundeetan niri babesik emanez, eta gero berarekin hizketan ikusten zaituenean? Alaitz, Arenek bere aita babesteko eskatu dit eta ezetz esan diot. Ze gehiago nahi zuitea? Berari begiratzen diozun bezala begiratzea niri.
Bueno, nik uste, denboraldi honekin daukaguna da, nik uste gauza asko ikasi daitezkeela. Orain arte ikusi egunarekin bakarrik ikasi dezakegu zer den baita bati leialtasuna. Zer den errore batengatik bi gaztek iaia bere bizitza guztiz, berein bizitza goitik bere aldatzeko arriskua hor egotea. Ikusi zer den maitasuna, zer den traizioak, zer den ume gazte batek gustoko izatea helduagoa den pertsona bat. Hala nik uste dut denboraldi hau, besteak baita ere oso hezkuntza aldetik asko daukate, baina nik uste dut denboraldi hau oraingoz eta indartsuago datorrela, bai hezkuntzaren aldetikan, baita ere, ez bakarrik umeentzat, baizik eta baita ere gurasoentzat, uste dut oso garrantzitsua dela, gurasoek baita ere ikustea denboraldi hau. Umeek dituzten arriskuak, gaztek dituzten arriskuak, norekin elkartzen zaren, zer egiten duzun, ez gurasoek umeak kontrolatzeko baizik eta haiek jakiteko zer gertatzen den gure inguruan. Askotan gaztea zarenean ez daukazu gurasoekin horrelako konfiantza bat, egoera kontatzeko edo zure barneko preokupazioa kontatzeko, eta igual denboraldi honek asko lagundu dezake gurasoei ikasten eta haien seme-alabei laguntzen edo nola sartzen, edo nola galdetu, edo nola saldu, hainbat gauza uste dutela oso garrantzitsuak direnak. Bai, ze gauza hauek askotan gertatzea eta gazteek ere ez dakigu nola gestionatu, nola eraman, así que... Nik uste dut, bigarren kapitulutik aurrera, maitasun kontuak protagonismo asko hartuko duela. Bai. Asko. Eta baita ere, zer nolako harremana daukasun zure lagunekiko. Bai. Nik uste gauzak ez direla ikusten diren bezalakoak, edo nolabait esatearren gauzak asko aldatuko dira, pertsonaiak asko aldatuko dira, denboraldi honetan zehar, bakarrik bigarren kapituluan gaude, beraz, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. 10garrena, bomba bat. Ezin dezuek denboraldi oso galdu, baina eski 10garrena. 10garrena ez. Orduan, prestatu benetan, ze orain arte ikusi ez duena ez da ezer, aurrerapen bada. Izeberraren punta da. Izeberraren punta. Geratzen zaigun guztiarekin ikuste denak flipatuta geratuko direla. Beraz ez galdu.